eta behin eskerrik asko, bertaratu zareten komunikabide lagun eta barrei. Eta batez ere, eskerrik asko handi bat proiektu honetan konplize izan ditudanei, batez ere zuri Maite. Beste liburu bat, berri bat elkarrekin ondu dugulako eta gainera uste dut bide berriak bilatzen jarraitu dugulako eta bide berriak aurkitu dituzulako. Eta baita ere zuri ere Xabi, amua bota eta gure zarela erori zarelako, lastra entzungo duzue Xabi Bardegon perlatxoa liburu honi dagokionez. Eta eskerrik asko Pamela Argitealetxeari, benetan, guregan izan duzuen konfiantza eta askatasuna ematearen liburu hau osatzerako orduan. Liburu honen ideia, duela bizpahiru urtekoa da. Soinuen inguruan liburu bat ondu nahi nuen, barruko hotxen inguruan hain zuzen. Gure eguneroko bizimoduan, hainbat hotx eta zarata ditugu, gure egunerokoa osatzen dutenak, batzuk hain barneratuak ditugunak, beste batzuk oharkabe pasatzen zaizkigunak eta beste batzuk entzunarren aditzen ez ditugunak. Alegia, ez dugula eurengan erreparatzen edo pentsatzen, baina hor dagoen. Eta hotx horiek guztiak material ezin hobe iruditzen zitzaizkidan poema liburu bat osatzeko. Hau da, ume baten egunerokoa edo eguna, esnatzen denetik berriz elkartzen den arte, soinuen bidez kontatzeko. Eta zer berik horretarako poema bat. Horregatik, poema liburu honek 10 kapitulu ditu, eta kapituluetan ere ikusten da, zaratekin eta soinuekin egindako jokoa. Ez nahera, iso, goxadiko, doinuak, bainberako musika, arropen burura, bideko rock and rolla, maia, amekia eta arkatzaren jazza. Ez nahi egiten diren, ametxen sinfonia, kalean punk, etxeko saratotzak eta azkenik lotara joan horreko kantua. Eta esan bezala, izenburuetan antzeman daiteken gisa, egun batean egiten diren ohiko gauzen urrenketa bat da. Hau da, esnatu, gozaldu, jantzi, ikastolara edo eskolara joan, handik bueltatu, etxean berriz egon eta lokartu. Bada bide horietan izaten diren zenbait hotx eta soinu jaso ditugu poemetik. Horregatik dauka izenburutzat barroko hotxak eta beste soinu txiki batzuk eta Carmenek esan duen moduan pixkak badauka beraz xemorro poema eta pizti poemen ari da abizen hori ez, eta beste soinu txiki batzuk, xemorro poemak zirenez eta beste piztia batzuk, pizti poemak zirenez eta beste sonorro txiki batzuk, hemen barroko hotxak eta beste soinu txiki batzuk. Soinu horietan alik eta gehiena jasotzeko. Baina liburu honekin harago joan nahi genuen, forma berriak probatu nahi genituen eta esperimentatu egin nahi genuen batez ere, hau da, jolastu. Liburu jolastia egin nahi izan dugu eta zertatik ez umore dosi batekin. Nire nahi zen poema bakoitzean irudi bat ikusi eta soinu bat entzutea. Hau da, ahoz gora irakurtzean gertatu daiteke, baina baita ere barrurantza irakurtzean ere, irakurleak ikusi zezan irudi bat eta entzun zezan soinu bat. Eta horretarako, hainbeste onomatopeia baliatu ditugu, eta beste hainbeste kaligrama. Eta kaligrama direla eta gauza zoragarri eta lerro bat gertatu zitzaidan, Maite eta bion arteko elkarrizketa sortu benuela. Nik poema bat kaligrama gisa bidali nion, eta berak bere erantzuna izan zen zoragarria eta uste gabekoa. Hainbat eta hainbat poema bilakatu bai ditu kaligrama, eta nik bintzat gauza bat geratu naiz bere lanarekin eta espero duzu ere irakurle gauza bera gertatzea. Beraz, nik letrekin soinuak idatzi nahi izan ditut eta irudiak ikustarazi, Maitek marrazkiekin, ilustrazioekin gauza bera egin du, eta ero
konplize bat eukidu Xabier Zabala. Musua diska amaitu eta bizidantza diska egiten ari ginela, uste dut harrapatu zintu dala San Andres Baiaran goiz eguzkitzu baten, eta esan dizu, badaukat ideia bat, zaraten inguruan zerbait idazteko, eta adi egon zenean, eta zenean, ez dut behar txapa, animo. Eta orduan, ideia zoro horri ere halako animo bat emazten denez, zein ez hobeagorik zu baino, liburu honetan sorpresatxoa emateko. Eta sorpresatxo hori eurek azalduko dute bere lanan dut, baina izan da QR kode baten, ume baten eguneroko soinu bat da jaso du Xabi Zabalak. Eta nik adina kontatzeko daukanez nire konplizeak emango dizuet. Beno, unoan, benoi, nik ere eskerrak ematen hasiko naiz, eskerrak etorri zareten noi, nire esker Xabi Zabalak ere horregatik. Eta eskerrak Pamielako lantalde osoari gure proiektuen aldeko apostua egiten duelako, eta nola ez eskerrik asko Leire Bilbao hori. Leirek beti ideiak borborka ditu, eta sekulako badu beti proiektuak aurrera ateratzeko, eta ni bultzatu egiten hau leku edo gauza berriak egitera, eta bide berriak marraztera ere. Gainera, Leireren testuek badaukate ni ilustratzaile naizen heinean, ilustratzaileentzat oso nahen zera bat, eta irudiz josita daudela, oso aberatsak dira eta oso irekiak. Testu hauen aurrean, barruko hotxak sortzeko prozesuan nik bi garai edo bereziko ditut, alde batetik diseinua eta bestetik ilustrazioak. Diseinuaren aldetik Leirek esan duen moduan, poema bakoitzak dauka kaligrama bat. Nik nahi nuen poema begiekin entzutea. Irakurleak poema barruan dauden hotxak begiekin entzuten ditu. Eta horretarako nik inoiz egin ez dudan egin dut, diseinua egin dut, eta oso estimulagarria izan da niretzat. Eta prozesuaren bigarren aldian egin ditut ilustrazioak, hor oituago nago edo. Eta kasu honetan ikusten nuen poema bere horretan bazuela indarra estetikoki eta entitate propioa, eta horregatik erabaki nuen ilustrazioak testuetatik pixka bat aldentzea, bai fizikoki eta bai kontzeptualetik ere. Fizikoki jarri nituen ilustrazioak atal Leirek aipatu dituen atalen hasieran eta amaieran. Eta gero, kontzeptualki edo saiatu naiz egiten poema bisuala. Poemak abiatzen dira Leireren testutik, baina eraman nahi dute irakurlea beste toki batera. Nahi dute irakurleak galderak edo irakurlearen galderak sorrarazi nahi ditu. Beti ere, ilustrazioetan gorputza, giza gorputza da protagonista, azkenan barruko hotxak gorputzaren barruan ditugulako, eta hori irudikatu edo simbolizatu nahi dute. Horretarako nik uste irudiak nahiko garbiak edo zuzenak edo soilak direla, eta kolore paleta ere oso murritza erabili dut. Eta besterik ez, egia esan mimo handiz egin dugun proiektu bat da, denbora asko eskaini diogu, eta nik espero dut irakurleak antzeman dezan, nik benetan asko disfrutatu dut liburu hau egiten, eta oso pozik nago. Bueno, eskerrak emateko gara beti apropositen dut da, ez eta nondik hasi, Pamielaren edarizi, netzako aukera goletu izan dalako proiektu, netzako berriaren proiektu batean partatzeko. Maite eta Leireri, hasi galako pixka bat elkarlanean beste proiektuetan, baina batez ere Leireri emanen izkion eskerra, ze netzako orkestu sorpresa zentzan, ixin ezinean ez pentsatzen sortu zen, eta horretzen ez San Andresen pixka bat hori komentatu genuen, komentatu zen proiektu hau, eta oso interesante dituztenean.
Eta handi gutxira edo gutxira, ezen baden gora jasan duzule deia, esan ez, agarraren matuko nintzen, gauza berezi bat egiten, eta gauza berezi, joatxoen artean izango ditzake guztiaren musika jartzea. Orduan, gara, hau dara guretzerako retorteko zarete asko sobeto esprestatzen ezena musika egiten baino. Baina, gara, nola egin guzti hori, azken finan, dira imaginazioa, gurutik komentatzen dugu, oso ondo ulertzen dugu, idazle batek idazten duenean, biografia ezagutuz eta irakurtzen dugu, ulertzen dugu, eta gero gure imaginazioa egiten du, egin beharrekoa. Musikan gauza dira gertatzen da, azkenean musika hizkuntza bada, eta proiektu honetan betxatu dugu barruko hotxak, gero eguneko bizitza nola plasmatu hori, beti pentsatzen zan dut, egun bat dela bizitza osoa zela, ez? Azkenean bizitza, egun batean bizitzen duzu guztia, azkenean da, traslatzen bat duzu, bizitza osoa egiten duzu. Eta gertatzen bat duzu, eskuekin egiten izan da pizka musikarekin izladatu izan da. Izan da, musika bat, 3 minutuko, lirik galitzen eta zen, zu ikusiko duzu. Hau proiektu hau da eta azken binean enkargo bat egiten zutena, askoz ez, bobeto edo batzutan, bauta batzuk bat duen dituzu garbi, hartzun jo. Horrakotan, igual berak izaten da, esatezu barra, nondik botatzen da, eta hori egin, pixka bat etzungo monasterikoko izango dugu entzuteko. Eta azken finean abesti instrumentala da, eta musikari bezala, hizkuntza bat daukagula esku artean, hizkuntza bidez, transmitetu behar dugu gure sensazioak, eta gure bizipenak, eta gure imaginazioa. Eta hori entzun dugu zuen hori joan poliki azitzen, eta azken finean egun batean zer egiten dugu. Poliki azitzen eta gero lanean gaudela, karratzaldean eta hor bizitza gehiago daukagu, eta gero poliki gau etortzen denean, dijoa agartzen, eta hor daukazuen. Gustatzen zuen, da gero eskerrak hemen, eretzako izugarrizko plazarra izan da, figura bati musika baja.